noski. Osondo? Informazioa ekarriko dizut orantxe jarraian, Informazio bero-beroa Eustatetik zuzenean. Bai? Harreman ez du hauganik Eustatekoekin. Datuak eta beti da, jarrai informazioa. Ondo, bai? Kasu honetan ikertu dute, Euskal jendartean miluzeko aplikazioa instalatua duen jendea. Eta onura nabarmenak ditu, antza, eta ikerketan datuak pasa dizkiate. Datuak diote aplikazioa instalatu dutenen euneko 60 zoriontsuagoa. Instalatu aurretik baino. Euneko 40 hobekuntza nabarmenak izan ditu kutisean, azalean ere. Orduan, jaitsi beharkot, ja. Eta euneko 10ak ulertu omen du nola funtzionatzen duen aplikazioak. Beraz, datuak onak. Badako zu? Bai, noski. Nik ez erantzunek dakitzezelako. Kau, ezin dugu erabili, elitzateke... Orduan zure izena ezin zen, baina azalerako naba da? Azala, zoriona eta ulermena, beraz, deskargatu guapa eta... Jaitsi, aplikazioa. Beitu eta jo. Uzarretak Joseba, Jon eta Maialen. Margatu zuzenketa, euneko 63 zen. Zorionarena, datuak orain bai, ondo eman da. Eurek bai ikusten da, hain zoriontsu bestela. Ez da galdera txarra, miluzera iritsi zaretenetik, zertan hobetu da zuen bizimodua, eta dirua ez, mesedez, esan. Jakindurian, akaso? Onda? Jakindurian. Bai, gehiago dakizu orain, Bai. Osondo, Jon, besterik? Bereziki ez zertan, baina, bueno. Gure humorene... Bosta jola zaitu, baina gure humorene hobetu indek, eta... Osondo, ekonomia ere, bai. Ekonomia ere, bai, nabarmen, 5. saioa, orain arte final guztiak jokatuta, 2.150.000 euro, pilatu dituzte. Osondo. Esango dugu, zuen bizilagunen zoritxarrerako. Hauek hartutako guztia harrapatu, Bueno, ondo da, hau? Bai, hortara ere bagatoz, ezta? Euskara eta entretenimentua, baina bide batez finala jokatuko bagenu, hobeto. Dudipe. S-ako kamiseta batekin pelio gaur. Bai. Bereziki, zure talde guztokoenen top 3 antolatuko bagenu, bizkor, horrela... Egia da, sarreretan demora hartzeko joera goduzula pello. Guztan zaigu! Osondo, hau para. Baina, top 3 talde. Ba, adibidez, Kuraia. Kuraia, 3. postuan. Onkixin. Onkixin, onda. Bai. Bilaunakoak. Bilauna irun. Bai, hori, ados. Eta berritxarrak. Ondo. Gailurrean berritxarrak. Ez, Kuraia. Kuraia, ados. Jon, zu gaur zerra batzuk. Egia da, beti peñorekin. Azte ditugula sarrera hauek eta. Nik gauza hondik ez egia esan, baina, bueno. Zaldi bialdean dena, ondo? Noiztik lagun zuek? Egia da. Ba, bereziki ez, galaun minekola izan... Gerta ez? Jo, zer moz minuzen? Bueno, gertuko launek ez gaituk izan mene, baina beti ba... Zaldi igualta, eta beti... Iakintoak. Bat gaztexeagoa ez dugun horrezango, eta etxean matematikak eta egin dituzela. Ni gaztexeagoa. Adosa, jonek esan nahi izan du, bale? Baina herrian beti... Ez izan gertuko kuadriakok, baina, bueno... Baina litekena da noiz bai Zaldibiko festetan edo goizeko zazpia galderazuek elkarrekin... Eta festak ez dienetan, bai. Bale. Lagundibik dauken ona da... Ez zela zura dineko egin biltzen bakarrik, tokatzen dana egin, da gustu asko gaina. Baita miluzen ere. Hori da. Ongi etorri gaur ere bikote, zorte hon. Izaro, Joseba, ze moduz? Ondo. Bueno, 2. eguna indartsu, Izaro, erakutsi zen duten, lehenengo egunin, bestreineko egunien, bueno, ganorie, behintzet, badaukagula. Esan dugu, herrikidiek, zuek... Ando indarrak. Baina, kanpineko ja lagun eta familia. Azedon. Azedon, neu bakarri falta bertara zuteko? Nik ez dutzen dut, osondo dago, Egerileko hau potxamarra aukeran. Bueno, berotza gero, Ume asko sartzeanen. Ja, ez da bero ona hori, alere. Beroa edo higiene azuka aukeran du. Eta noiz joaten zarete, opordanak, asteburu, zelan izaten dago? Gehien bat udara. Ia opordanak, zubi guzti... Eta zer daukazu, karabana, mobil joma? Mobil jomanik. Zendo? Bungalowen baten dute naiz. Zendo, karo. Pintzalearena. Ondo, bueno, esan dugu, ikasten bai bat eta bai bestie, eta, bueno, gauzasko egiten, musika banda eta onolako kontuek esan dugu, baina, klaro, diruarekin Greziara joan nahi dute. Greziara. Izarok eta Josebak, baina, zein da arrazoia? Zein dago, Grezian edo, zer dago? Ez, zein da arrazoia? Ba, Mamma Mia pelikula asko gustatzen zaigu. Aiba, Bai. musikala. Bai. Orduan, ba, grabaketa eta nun nintzen, eta ikustea. Leku aietara joan, Ti. Eta gero de bai, pues hoi. Etxiak de bai, pues oso txuria. Oida, txuria. Oida, erakargarria da. Bueno, hau da, ametsa betetzi, Izaro eta Joseba datoz miluzera, helburu oso narekin. Bai. Ondo, koreografia eta badakigu egiteko?
Lehenengo pelikulakoak bai. Pixkat, Bigarreia hor ja galtzea. Ensaiatu inbar da bende pixka. Hori da. Baina ensaiatu, Greziara, joan ezkero, Bai, zer egiten zenukete. Ikasita. Bai, zer eta Joseba, sorterik onena eta ia eskuratzen dugun, zakue. Jon eta Maialen, Gabon. Gabon. Zer moduz bikote? Ongi. Bai, leku hartuta edo hartzen. Hartzen. Bizkanaka. Nondi gatoz? Irundik. Irundi biak. Bai. Eta elkar ezagutu dugu oraintxu, edo betidanik, edo nola da? Batxillergoan. Batxilergoan, Bai. ados. Eta batxilergoan hor sortutako kimika horrek, nola da? Ekarri gaitu miluzera. Bai. Jon, ez du oraindik ere batxilergoko ikasgai batzuekin, bueltaka? Bai. Alere, asmoa da batxilergoa bukatu eta horren urtean? Fisioterapia ikastea. Zoragarri. Ondo, lana eukiko zu, Bai. Jone. Espero. Bai. Paziente baino fisio gehiago ere badago, uste du laizter, baina? Ez, paziente Bai, gehiago, bai, etengabe sortzen ari lana. kontua. Maialen, zuia unibertsitatean ikasketak hasita? Bai, hori da. Zertan? Historia ikasten ari naiz. Historia. Ederra! Eta bereziki zer duzu gustoko? Ba, aintzinaroa eta hola. Aintzinaroa, Bai. vale, oso ondo. Miluzera, ziaz morekin gatoz, bikote? Ba, bueno, esperientzia bizitzera eta mi Ados? pasatzera. Hortan ari gara, Bai. esperientzia bizitzen ari gara. Bide batez, diru pixka bat irabaziko bagenu. Bai, ez Edo dago diru gaizki. goserik bat ere ez daukazu zuek? Nik bidaiatu nahiko nuke, Bai, nora Ione? Argentina edo... Gainera ipatu duzu, Argentinara zertara? Euskal Etxeak ikustera. Ze ondo, Mira, Euskal Etxeak ondo. bisitatzera. Bai. Oso ondo, Maialen zu? Ba, ja nire bidairen bat egitea hortikan, baina Vale. ez daukat helburu. Hemen kontua da esperientzia bizitzea. Bai, hori da. Ba hori badaukagu. Animo beikote sortzen. Eskerrik asko etortzi arren, ongi etorri guztioi, eta bi, ondo entzun, miluzeko sakuan, 18.000, bederatzireun, berrogeita marre euro dituguta. Maialen, zu historia ikasten EH1? Bai. EHU! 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 Ikusen zunezkako taldea, apazue! Zerrik asko hori zek etortzea hori. Nik EHU, great again. EHU, eurei musu handi bet oso publiko nazari, Bai? Zeuen bururi bota txalo batzuk, oso publiko nazari, Hortan adibidez, lana izango duzuela, seguru. Publiko. Publiko gaura, Publiko, azteko, ez ondo. da bia puntu txarra. Eta zuen irakaslieri musu handi bet, bai. Bai. Bihar azterketa, Marzabalekin. Animo, Uf. Zorrotza da, Besarka da, berari ere noski. Balanien hasiko gara, azterketarik ez momentuz, baina zereginak ondo betetzeko Bai. lan hartu beharko duzu. Jone Maialen, zeuek aukeratu, ikusi makusi potokumeak tribuaren berbak. Zeuentzat. Potokumeak. Potokumeak zeuentzat, ondo. Peio eta Jonentzat, Ikusi makusi. ikusi makusi. Eta tribuaren Izan berbak. eta Joseba tribuaren berbetan. Bikain. Peio eta Jon, ikusi makusi. Estreñakoz? Bai. Zer ikusi? Bueno, sorta daukazue oso jende guapoa dator. Batetik 8 adi Bai, Egia. Maialen Arzailuz, Antxon Tellería, Xavier Suquia, Ilaski Serrano, Joseba Arguiñano, Claudio Landa, Irati Errandonea, Miren Nogales. Ilaski Serrano, Bi. Claudio Landa, 6. Antxon Tellería, Lau. Maialen Arzailuz, Bost. Irati Errandonea, 7. Joseba Arguiñano, Bost. Xavier Suquia, 3. Miren Nogales, 8. Ilaski Serrano, Lau. Claudio Landa, 6. Antxon Tellería, 2. Hau da, hau. Maialen Arzailuz, Hau da, hau. hau da. Guke elementuak batetik 8 antolatu ditugu kriterioren baten arabera, edo ala... Guapuenetik hasita. Vale, gu goipostuetan. Bigarren zu. Ondo dago, Zu bigarren. zora garria un puntu bigotez. Izaro eta Joseba, tribuaren berbak, eta Olat Salvadorren zainak eman diskotik atereak, kasu honetan. Prest? Hauetxak berbak. Eta gozen, Izaro, itxura. Tankera. Bai. Bukatu, agortu. Aitu. Aitu. Uste ona ez duena. Mesfidatia. Azia lurrean sartu. Erein. Noski. Argizpia. Printza. Zalantza. Ezbaia. Landare gabeko lurra. Iarra. Itxura. Tankera. Bukatu, agortu. Aitu. Uste ona ez duena. Mesfidatia. Azia lurrean sartu. Erein.
Argizpia. Printza. Zalantza. Iarra. Itxura. Tankera. Bukatu, agortu. Jo, ez dut ikusten. Aitu. Uste hona ez duena. Mestia, tia. Azia lurrean sartu. Erein. Argizpia. Printza. Zalantza. Ez baia. Landare gabeko lurra. Ondo, soia hor, geratu zaigu lehen bebai izano, eta zenbat izan dira? 60 puntu izango dira. 6, 60. Ondo, azken segunduak egon nahi gara. Tensio batean. Tentsioan. Jon eta Maialen bestrainatu egingo gara, bertxotxu batekin. Txirritatxo zer? Zer? Ba, gauero miluza ikusten. Eroski. Gauero esaten zer robetu behar dan. Hori ere egia da, Gauero, Bai. eroglifikoetan ez dakiz zer, rimintziak ez dakiz zer. Bertxo da bertxo artean hortxe ari da, Ba, beste proposamen bat dakar, bertxuen. Jon Maialen, hauek, zuen berbakoinak, eskutik esku, ibiltzen da. Sendo. Entzun gure, Deiadarra. tokatuz gero, putzegin, Sendo. erakutsi zure, Adarra. batzuk lotxati, besteak Gelo. denona dugu, Bai. Garra. nik estiloa Aldatzekotan. Bueno, proposatzen dut. Gitarra. gitarra. Bueno, ez dakit proposamena eragotan geratu dute den. Uste dute miluzeko adarra beharrean gitarra nahi duela. Gustagun, bai, poto bat ere tartean. Iru, onak. Jone, susto txiki bat hartuta. 30 puntu. Bueno. Zerbait. Pello Jon. Pello, tallo, on. Pello, Imintzi. Josepe. Urrengoa Josepe garri, mote. Jon alboan duzula. Imintzioga, kaso honetan, hartu lekuan mesedez, bestarlean, lehen biziko erronda. Dozen bat puntu bila. Denbora. Opa, Jon. Jotxia. Gidatzen. Aldapa gora. Aldapa bera. Zubia. Bai. Erromako zubia. Irikitzean zubia. Ez da hori, Jon. San Francisco. Zubia bai, nolakoa. Zubia bai. Irikitzeana. Ez. Bigarrena. Bigarna. Pello. Zakurra. Ez. Astua. Dordoka. Oso ondo. Ondo, Pello. Hirugarrena. Korrika. Polizia lapurran atletik. Ezea, mankorrika joana lekukoa pasa. Lekukoa Zer da, pasa. zer da? Atletismoko karrera. Nola zen zaio? Erreleboak. Bai. Eta? Bat falta. Zubia. Bai. Nolakoa da? Hor. Zintzilik Zintzilikatutako zubia. Zintzilik daun zubia. Bai. Zubizia. Ezekia. Zintzilik dagoen. Zintzilik. Ondo. Hitz berri bat asmazteko da, kasik, Ezekia. Ze, Pello? Bai. Bai, Dordokan egiten, maskorrak asko pixatzen Bai, ez da? Dordoka hundi hauetako bat, ez da? Hoi da. Berak ariketa bukatu eta berriz leku hartu du, herrikirolari bat bezala. Venga, ba, urrengo txanda eta. Ondo. Pentsa benetan lesionatzen zala dordokan egiten. Pentsa. Bertxo kategori. Lanean gero, brigadilean, miluzen inizio kamina hartu. Danak aukazunak 60 puntu. Ikain. Izarra Joseba, beste, Jon eta Maialen hartu leku batzuek ere. Bikote, bota proposamenak lasai, puntua jarritu guta. Ia ba, demora. Begiak. Txinat. Ez. Lotan, nekatua. Ez. Zer dira horiek? Oso ondo ari da? Nola ditzen da? Zer? Bai. Zer dira? Ojerak. Bai, begizuloak, ondo, bigarrena. Erlojua. Aha. Ondo. Arezko erlojua. Bai, oso ondo. Hirugarrena.
Nortzu dira? Ama eta semea. Bai? Ama sukaldatzen eta umeari janari ematen. Zertan? Maialen? Sukaltzen erakusten. Bai, oso ondo hori bai. Ondo! Bikain, gurasoek errezetaren bat edo irakatsi digute? Bai. Zegin? Dilistak. Dilistak, Eta nola egite dituzu jone? Oia espresean. Bueno. Ondo, beste batzuk baino beto, beste batzuk potekuek. Ondo. Baina gero zua joan eta... Izara holan dabe, ez egiten egon da? Ba, ez dakit, arrautza bat, o... Arrautza bat edo? Kanpinako bizka bat... Ba, kanpinako. Danak iruro gina, ederto. Jon eta Maialen, imitio egiteko tesia zen. Bai, hartu lekua bai. Zelio eta Jon bestaldean, veteranoek ere lagundu. Iritsi berriei, ados? Saioko gaituk. Bega ba, guazen. Demora. Bai? Arrantzaz? Arrantzan zerbait bota. Bai, zer? Zaborra. Zaborra bota. Zaborra atera, zaborra bota. Ondo. Eskiatu. Aulki mugikorra. Zer dun aukia? Gurpildun aukia. Bai. Segi. Zer? Txakurre paseau, kaka bildu eta bota. Txakurren kaka bildu eta bota. Eta nola du izena txakurrak? Pintxo. Txuri. Hain bizkor asmatu baitute. Ondo. Hori bide batez pello, eta han brigadan eta zaldigan arituta, zer? Salaketa egin nahi dugu? Bai. Egize da. Naiz eta izane zabor poltsak edo gero, sokan ematen dute ba, paseoan eta bai, itxura bai, baina gero... Bildu ez? Asko ikusten da, herri ezberdinetan izan naiz, udaletxe ezberdinetan lanen, eta belarretan, belarra bai. Bitu aurreko urpeio moikatzu bat egoten, eta izare bat lagun egon gara, eta zema txakurkak gara esan du, batu ez da kostaten ezer, eta oso zikine da. Nik ikusten ditut jabearenak, bera. Imintzeka danak, erdo iroia punto! Txistia. Komedia da, ella. Bizitza komedia da. Eroglifikoak. Bizitza komedia da, eroglifikoak iristen diren arte. Bai. Orain lanak, Bai. Erogliok ezagutu nahi zaituztela. Pello, Jon. Ba, guke bai, behar. Bai. Ondo, egingo dugu, tratu erduen. Bueno, Vale? Zita baterako. Vale? Ados. Putzegin marik. Azperenka. Lehenengo eroglifikoa haupazuek denpara. Zu bai, zu. Artaburua. Aupa! Tartaburu bat ikusten dugu. Tartaburua, tekenduta artaburua. Zut, erogliok ja ez zaituela ezagutu nahi, jo, esan du. Behantzako kalte. Bai, ez da, hor. Bat ez ere kartuntzat. Baita ere, ikusten egoten da, dasmatzen zuien ditzen da. Eta horrela gero, kaixo zuen zain nintzen, eta buelta maten du. Estena hori. Inspektor gazi ez. Hori. Baina horpegi etzai ikusten. Eta hobe. Heio, Jon, bigarren eroglifikoa denpara. Ederra dago aurtengo. Sagardoa. Hau zuek! Sagarra ikusten dugu eta donota da. Sagar doa. Bederto? Errazegi, aukeran? Ez. Ondo. Konforme. Neurri. Eun puntu. Neurrian. Oso no, Izara eta Joseba honak bai. Zaganera askarta ondo. Bai, ez da? Izara zeure guztokutu eroglifikoek. Bai, ikusiko dugu. Eta Joseba gero oso bazen du. Genuen. Ia ikusiko orduen. Lehenengo da. Hauxe denpara. Ezin dugu ordaindu. Hipoteka. Ez. Ze esango lukerrek? Kawaiako. Venga, ze esaten du? Aloha. Bai? Eraiketa? Alojamenduak. Ez? Eraiketa egin? Alokairua. Oh! Alokairua. Bai! Hawaiiar bat ikusten dugu eta aloha esaten digu. Aloha H hori kagaitzeko ordezkatzen du, aloka eta irua. Aloka irua, oso ondo. Ondo, Joseba. Ikain. Ondo! Ia bigarna, denpara. Gauean hasi du. Kazkabarra. Jepa! Kaz egindako kabat, kazka,
Eta futboleko barra, kaskabarra. Hau pasuek! Zertara, pixka lehiakorra izaro? Pixkat asko. Bai, esan du, Josebak bat, orain nik beste azkarra Ondo! Puntu, bigote! Ondo! Pixkat asko! Horren mucho! Jon eta Maialen, bai guztozi, Bestiegia eroglifiko danak asmatzen? Ez izutu, Zuek beste rebeste itxureako zi, eroglifiko danak asmatzekoek. Lehenengoa, neskak, denfara. Kartekin egingo dizut. Bai? Zer da? Eta... Bale, zer? Mailuetaz. Zeinua zein da, eta zein da bidea? Ta bat ikusten dugu eta arotza da. Tarotza da. Tarotza. Zetak entute tarota. Kartekin lotuta. Bai, eko lan. Izilikaz geratu. Bota, Espera ezin dugu bota, aurreratu. Animo. Bigarrena, denpara. Ontzi horretara bota. Bira... Bai? Zara... Gertu. Bizara... Ia? Banatuta daukagu... Nola? Bizara... Bizarkeka... Bi daukagu banatuta, eta kasu honetan batzutan silebaka joaten da, baina letraka daukagu B eta I. B ira doa. Beira. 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 Kristala, beira. Jone Maialen, puntua, joan zaizigu zaborretara. Punturik Punturi bat ere ez. Atxekabean lagun orain, 1000 luzeko eskuaren tegia darra, eskerrak. Venga, dantza! Gaur ez dut banatzen! Era, zuzenean! Aurrera! Ametik ekainera ze plan dako zu? Etorri, programa danatara? Bai, egia zan bai. Bale, ondo. Bale, Eskerrik asko, Hau, pasuek! Begia ergile profesionala. Bai. Unibertsitatetik jendea geroz eta prestatu dago. Ateratzen baita, noski. Pelota Ion, lehenbizik eskua. Eta zureak non daude? Ze lurraldetan dago Aramaio? Gipuzkoan, Araban, Nafarroan, Bizkaian. Araban. Bai. Ondo. Suitza txikia ez dute, okeraz panaiz? Ez dakit. Bai. Erre, bokalak? Eta aurrera, entzun! Zenbatetan entzun dugu, guazen. 7, 11, 20. 16. Guazen, guztiok batera. Ikurriña askatzera. Gipuzkoako publikoa hotza. Bai. Eta kasu imer gaina. Bokala. Guazen. Hirugarren erronda. Bai? Ze mineral da argazkikoa? Zafiroa, ametista, topazioa edo esmeralda. Ametista. Topazioa. Ondo. Bokala. I. Eta zureak non daude galdetuta? Tankerarik bai? Edo aurrera? Bazen bat, pelota Ion. Zer ezkutatu dugu Sweet Caroline kantuaren bertsio honetan? Aukerako da ez bada. Hey. Oh. Du-di-da. Oh. Ondo. Ederro. So good. Eta bar, bokala? Hortxe? Eta zureak non daude? Askatzen saialko gara, bale? Goazen ba? Maindire zuri artean ezkutatzen dira nire ametsak. Oi, Jon, hori ezkenekien? Nik etzekat maindira zurik. Komodina. Osondo. Ikain. Eto.
Izaro, Joseba, eutxi zeuenari, bigarrena zeuena izango da, eta onela dio, ea zein den zein. Zeate da argazkikoa? Konstantio Alcalá Carlos Bosgarrena Brandenburgo. Brandenburgo. Osondo? Berlinen? Bokala? A. Adi Mentxu! Ei. Is coming, entzun. Tandikurun triste barroa, adios gaixo etxen dena, adios iberua. Oiame Euskal Herri. Bo. Tandikurun triste Erto! Izarra eta Joseba Bokala? Oh, Benitoren eski. Zenbat pisu izan ditzakete gehienez Parisko eraikuntza berriek? 7, 9, 12, 17? Bai? Behatzi. Berrobatea? Jone Maialen? 7. Berrobatea? 12. Ondo da, hau? Mugatzi, Nahiko altuko adi, Jesus. Bokala? I. Gero gizio ez tauleko hori pesirizetan. Edo gorantz egin behar zu, edo... Bista ere oztopatu eta... Bai. Askatu? Ez. Izaro, Joseba, entzun! Ze talderena da? Staying Live. Bee Gees, ABBA, Kool and the Gang, Boney M. Boney M. Ahí está. Bee Gees. Osondo. Yes. Bokala? E. Askatzeko aukera, Jone Maialen. Bai, Izaro, Joseba azken erronda. Nola du izen orkestra zuzendariek erabiltzen duten objektuak baketa makile batuta ziria? Batuta. Bandakuenai, Ei, Izaro, bandakuenai. Zuzendarian hartu zu, Mikel. Mikel. Mendizabal. Os. Besarka da, Mikel. Mikel! Bokala noski gu falta da? U. Ba, hori, bai. Ea zein den zein. Bi gezur eta bi egi kontatzera noa ni. Bai? Egia. Komo ina, osondo! Kondo! Jone eta Maialen, zuen aukera hause, komoina beharko genuketa, 3. eskua. Egin kasu. Ze herrialdetan daude Apeninoak, Suitzan, Frantzian, Italian edo Austrian? Austrian. Italin. Apenin. Osondo. Bai. Marko izan. Ze horra. A. Jone Maialen, entzun. Toma tu lejo frío y madera que arde. Txarrena oso ondo, Kantanti zara, Kantagine, hobeto esan da. Zan ditugu horre... Ez bai, kanta dakizuz gero, ez ondo. Eite maratoian eta bat. Zein da, el drogasen izena, Francis Diez, José Carlos Romero, Enrique Villarreal edo Alfredo Piedrafita. Alfredo Piedrafita. Enrique Villarreal. Lagunentzat Enrique, zuzen. Hori ba. Bokala? Aurrera, Jone Maialen. Nola egiten da eskimalen okunik aurra? Sudurak igurtzita, masailak talka egin da, ipurdi talka edo miarekin? Sudurrak igurtzi. Ba, oso sensuala da. Epa. Sudurrak igurtzi. Eskimalak berotu egin behar gero eta... Osa, musu gauze politxe bai, hain gertuatia, tiki-tiki. Euskalduno gainera, badago. Bokala? Materiala horretarako ere. Super urruti. Jone Maialen, bokala. Egin kasu, askatu edo aurrera? Aurrera. Guazen ba.
nola du izena entzun dugun taldeak, esan ezin, Ahoza Kill Connection, Zilibito Records edo Txopet. Ikote? Esan ezin. Esan ezin? Txopet. Oso ondo, maketa lehiaketa irabazi zuten. Besteak beste? Bokaltxu bat? Bokala. Bueno, hor lehenbiziko hitza argi, egin kasu. Pello eta Jon, askatu nahi duzue? Bai, saiatuko gea bintzat. Goazen ba. Abendua, eze eta hotz, etxeko nagusia, udan, poz. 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 Komodina, bigarrenez. Eta markagailuak adirano, 480 eta bi komodin zaldibian, handoan 380 marka komodina, 200 komodinik ez. Jone Maialen ausar. Bai, ausardia beharko dugu aurre egiteko. Eta bai korre, Bai. Eta bai kortasuna, noski, zein da zuzena, adi, talde bat agurtuko dugu proba hau. Eta gero eta, Pello Jon, zaretxue, bi komodin. Bai. Ia baliogarriak diren. Lehenengo rondan, Realeko jokalariak dira gaur egun. Iraia Iparragirre, Alejandro Remiro, Helene Lete, Bryce Méndez, Naia Aparicio, Mikel Oyarzabal, Adriana Nanclares, Martín Zubimendi, Ander Barrenetxea, Naia Landaluzea, Maiur Sarriegi. Alejandro Remiro, Alex Remiro. Lagunentzat. Kaskanten izan da. Lete, Helene Lete. Atetzen batetik bestera, ondo? Jone Maialen. Mikel Oyarzabal. Aurrelaria. Pello Jon. Bryce Méndez. Erdilaria. Izaro Joseba. Ander Barrenetxea. Barrene. Jone Maialen. Martín Zubimendi. Erdilaria hau ere. Pello eta Jon. Amaiur Sarriegi. Goleatzaile onenetako bat. Azken aukera. Naia Aparicio. Komodin erabili barik, Izaro? Oso ondo! Oso ondo, bikote! Egun berretar puntu! Izaro Joseba, zeuek erantzuten hasita, bigarren errondan, 4.000 pertsona baino gehiago sartzen dira. Barakaldoko Beken, Donostiako Kursalen, Iruñeko Nafarroarenan, Gasteizko Fernando Buesarenan, Eibarko Ipuruan, Bilboko Kafe Antzokian, Gasteizko Jimmy Jassen, Donostiako Velodromoan, Irungo Gal Estadioan, Gasteizko Mendizorrotzan, Biarritzeko Leon Larribau Estadioan. Bek. 15.000, 17.000. Jone Maialen. Mendizorrotzan. Ia, 20.000 hemen. Pello Jon. Gasteizko Fernando Buesa Arena. 15.500 pertsona inguru. Izaro Joseba. Iruñeko Nafarroa Arena. Erraldoi hau ere. Jone Maialen. Donostiko Kursal. Leku handia da, baina 1.806 lagunentzako edukiera du. Oso ondo da, asko gustatu ezten aretu da. Eta guztikoki. Kursal, bai. Pello Jon. Eibarko Ipurua. 8.164 lagun bertan. Izaro Joseba. Bai? Velodromoa. 5.500 pertsona. Gu komodine. Ez da agian jugadarik onena izan. Beste beste komodina daukazu, Izaro Joseba. Komodina biliko du. Alere zairgatu zarete, Ondo. 150 puntu. Hori begite. Hirugarren erronda. Jone Maialen. Fikziozko pertsonaien izenak dira. Frodo Zorrozabal, Ross DeWitt, David Ruffin, Darlene Love, Dolly Parton, Patricio Echeveste, Luke Skywalker, Beatrix Kido, Luis Sawyer, Hermione Granger, Eider Murrieta. Bai? Hermione Granger. Edo Harry dio bezala, Hermione. Zuzen, ondo. Pello Jon. Patricio Echeveste. Patricio. Alkate jauna.
Luke Skywalker. Bida zure aita edo nirea, ez dakit bada, baina horrako zerbait. Star Wars, ondo? Jone Maialen? Ross DeWitt. Titanic! Peñasan? Frodo Zorrozabal. Erazunen jauna. Beatrix Kido. Kill Bill. Buah, ze pelikula. Jone Maialen? Louis Schauer. Thelma eta Luis. Susan Sarandon. Azkena? Komodina. Lehenola pasazaiak uste nun bat... Eider Murrieta, Goen Kalen. Horrela, puntu. Ondo? Markagailuak, Taylor John, 620 puntu. Izaro Joseba, 680 puntu. Berren, Jone eta Maialenek. Jone eta Maialen, saiatu gara aurrera egite baina. Kosta, alere, bikote merezi izan du. Bai. Zaipatu duzu, gu hona gatoz, batez ere ondo pasa, esperientzia berriak pilatzera eta bar, egite dute parre horrela. Bueno, zer da gehien gustatu zaizuna? Esperientzia bat izan baita? Ez da Ezagutzea. Nor? Zuek ezagutzea. Batez ere? Batez ere, zeu. Ez. Saio osoa eta Miruzeko lantaldea. Eta publikoare bai! Eskerrik asko egon Zarrak berri Miruzen, finalerdietan, Pello eta Jon Zaldibiarrak, Izaro eta Joseba, Andoaindarrak edo... Mundutarrak. Azedotarrak, marno? Oia. Alera duzu eta etorri Joseba, baigortasun hori, Ni bili naiz mundu osoan, no? Bueno, Europa batez ere, Europa zentrismoaren adibide garriena. Zer da mundua, hau da. Guain gerek dela, hosti, Europa zentrismoa. Ba, puxida, galanta. Dena dela. Zuek eroso? Bai. Sokatira bizia ikusi genuen aurrekoan, Bai. Eta gaurkoan ere, ala espero, azedotarrak puntu gehiagorekin, Zaldibiarrak erantzutelenak. Ados? Ados. Hartu lekua ba, sokatirera goaz. Denbora. Ze arlotan irabazi zuen Einsteinek Nobel saria? Fisika. Fisikan. Ze urtetan hasi ziren Nurembergeko epaiketak? 1995. Bai? Brankara begira, ontziaren ze aldetan dago istriborra? Istriborra, eskubin. Oso ondo. Ze kiroletan aritu zen profesional gisa Agustina Otaola? Palan. Erraketa jokoan, ze hiritan topatuko duzu hondarreta hondartza? Donostin. Noski. Zein da munduan vegetariano gehien dagoen herrialdea? Estatu Batuak. India. Zein vitamina daukate ugari laranjek? C vitamina, bai. Nola deitzen da ibai baten bokalean sedimentuek sorturiko triangelu forma? Paso. Delta. Nola du izena Euskal Herriko zaldi arraza txikiak? Potxoka. Nork zuzendu zuen Vertigo pelikula? Paso. Hitchcockek zenbat urterekin lortzen da adin nagusitasuna Euskal Herrian? 18rekin. Ondo. Ze ozeanotan dago munduko punturik sakonena? Atlantikoan. Parean dago. Zein animalia esaten da dela, gizakiaren lagunik onena? Txakurra. Bai. Ze herrialdetan dago koral esi handia? Australian. Zein herrialderekin egiten du muga Peruk Titikaka lakuan? Paso. Boliviarekin. Zein hiritara iristen da Doneiako bidea? Santiagora. Nola deitzen zaio besteak beste Norvegiak eta Suediak osaturiko penintsulari? Paso. Eskandinavia. Zenbat da 18 bikoitza? 36. Oi? Nola deitzen zioten Alfontso Amargarrena Gaztelako erregeari? Paso. Jakituna. Zerekin zegoen egina Hansel eta Gretelek aurkituriko etxea? Txokolatezkoa. Bai. Nola deitzen zaio elkarrekin bizi diren inurrien multzoari? Inurri taldea. Kolonia. Zenbat i ditu txantxibiri hitzak? 3. Nola deitzen dira ego hemisferioko aurora polarrak? Paso. Aurora australak dira. Ze energia mota jasotzen dute haize errotek? Eolikoa.
Eolikoa. Epa. Zein da Mediterraneoko uharterik handiena? Mallorca. Sizilia. Zein urtetan gertatu zen Gernikako bombardaketa? 37. Bikain. Zein da Europako unibertsitaterik zaharrena? Oxford. Bolonia. Zenbat atomo ditu molekula batek gutxienez? Bat. 2 ditu. Zein animaliaren izotxak dira termometroa joten duen? Erantzuteko denbora bari geratu gara Izaro Joseba. Eta sokatira ikusgarria ikusi digutxala bat eurentzat, hau batzuet! Ba, Izaro eta Joseba, pena, finala ez elkatzie, oso programa honak egiten zabiltzielako? Oso lehiakide honak zarielako? Ze mau zeuek, ze sentsazio? Ondo. Ja, buah. Ja, lasaituta? Nik esango nuke ja, Etxe bezala, ja. mobil joma ezarri dugula. Hori da. Hortxe dago. Bai, eta ia urrengun edo finaltzu bat egizten gara, merezita badaukazu eta hau pazuet. Pello eta Jon, Zaldibiarrak, veteranoen lekua hartuta eta ondo hartuta, 5. saioa, 5. finala, 2.150 euro, zeuena dituzue? Baina, zer den, Zaldibiarritatea, gehiago nahi beti. Zaldibiarra bakarrik ez, hoi danak. Bai, hori unibertsala da, seguruenik. Miluzen, bai behintzat, gaur, jokoan, 18.000 bihar azterketa dute, eta ere gaur hemen. Ikusentzunezko ikasleak, hau batzuek! Zer gazte duztuatik? Hau batzuek, oso publikona. Oso ona. Pello, Jon, basari abeslarizek? Abeslarie, bueno, izkutu nola bakarri hola bakarda den. Da falostin eta... Ez gehiagin, ni txistu jotzen ibiltzen nahi, hola bastante altu kantatzen ez. Da bestela pare batun eta boga-boga eta botxatarata. Bueno, bai, bestela aldapeko da, ondo. Gabonetan jatatzen kantari, eta... Bai? Bai. Alaken abezten duzu ez? Ez alaken ez da. Hori ez dago gure repertorioan, hori musika debekatu da gure. Hoi gabonetako kante alde gaina. Ez gara hainbeste hausartzen, ez da, alakenekin, ez? Hala ere, Pello, zu berbetan entzun da... Dinot, ahots bajue. Bai, sendoa. Bai, Jonek altu hau, Bai. Igual Jon tenore, iritsiko zan, eta Pello igual basua edo, baritonu edo, ondo? Ni bine nahi koru baten, gaztetan. Nire, bai? Eta itxasan oskuien, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Dordun, iristen mazan, solera, goiko solera, la, hor ja soprano zara. Erriketa. Bitu benetan. Ni gaztetan bai. Aino Arteta, bezala, ondo. Gero iritsi zenak gora, bost. Mezzo soprano, bestela, kontralto. Barne txisteak gure lagunek. Ondo. Pello Jon, kokatu gara. Soprano ahotsa dute denbora. Bjorkek, bai edo ez? Madonak? Sinead O'Connorrek? Billie Eilish? Adele? Diana Ross? Lady Gaga? Lizzo? Patti Smith? Miley Cyrus? Lucinda Williams? Ella estatu egingo dugu. Lau akatxe. Sei? Lau akatxe.
Pello, Jon, urrezko galdera, ondo begiratu, artista handi hauei, azkena rock jaialdian, nortzuk, jo dute denbora. Sartu bat? Zemuz? Hau gaur alitzia total. Hau txalarri, zuen. Bai. Madonna. Mezzo sopranoa da. Bere hau txabai. Osondo. Patti Smith, ez ezkoan. Punkaren amabitxia baita. Kontraltoa da. Billie Eilish. Baiezko ere muan. Gehien bat xuxurlaka abesten duela Billie Eilishek. Baina sopranoa bai. Stop in the name of love. Hau oso altu dau. Abez batzan, bazegoen. Diana Ross. Sopranoa. Horixe, alaritzen zen. The Supremes, irukotea. Adele. Zautzen zuie, ez ondo abesten dauen, Adelek. Aratu nahi bilida. Baiezko ere muan geratu da, zuzena da? Adelek esaterako abesten du, hello. Ja, bai, gero gorantzen behitzen dau, Baina... Bai, mezzo soprano. Kontraltoa, mezzo soprano horiek dira nabardurak, baina sopranoa ez dintzat. Sopranoak dira Bjork, ala genuen hasieran gainera, Lizzo eta Lucinda Williams, eta Adelekin batera ez ezkoan behar genituen Sinead O'Connor, Lady Gaga eta Miley Cyrus, bai, hauek ere ahots, bagu xamarra. Politxe, Oso. Bai, Bale, 100 euro. Ondo, Pello Jon, 100 euro ondo? Bueno, batez baino gehiago, eta etorri gana baino gehiago, osea que... 1000 euro beto? Dudipe, gaina. Galdera, ez dakitz baten bat ikusi zuen zuzenien, ikaragarria izango litzateke. Nik ez. Jo, nik ere ez. Ametik, nik Madonna bitu. Bai. Sekulako plantela. Daukau, tesinutuko narroa bai baten. Zoragarria. Entzun, azken arroken, jo dituztenak behar ditugu? Patti Smith? Bai. Aitzerea. Bai. 2022an aritu zen. Nothing compares to you. Zinitoko nor bada zer? 1000 euro eskuratzen baditugu zer? Ondo? Jode, kategorin, da kotxen etxea, behentzunez ungo gea. Beira, omenaldi modura. Bueno, berentzunez joan algara, danok, omenaldi moduan. Irabazen ez dute esea jarrita. Bai, ba. Pello Jon 100 euro eskuratu ditugu, 1000 irabaziko ditugu gaurko egunean, hau pazuek ze onak zarien lehiatzen. Zuzena da? Zinitoko nor? Lucinda Williams! Hau pazuek! Pello eta Jon, nahiko egin du! 2000 euro denera irabazita. Segi biluzen, dia 8 dara. Hola,